Kaixo, gaur aditz laguntzaileak ikusiko ditugu. Zuek badakizue euskeran aditz nagusiak daudela, ezta? Ezagutzen ditugu aditz nagusi asko. Adibidez, entzun, apurtu, edan, idatzi, irakurri, joan, hitz egin eta gehiago. Aditz nagusia ezin da bakarrik joan gehienetan, ez? Eta horretarako lagunak behar ditu, aditz laguntzaileak. Ezagutu genuen nor aditz laguntzaile bat lehenengoa. Bigarrena izan zen nork. Eta hirugarrena nori, nork. Laguntzailea nor izan zen, ezta? Nor aditz laguntzailea ezagutzen dugu orainaldian, ni naiz, zu zara, hura da, gu gara, zuek zarete eta haiek dira. Eta lehen aldian ere ezagutzen dugu, ni nintzen, zu zinen, hura zen, gu ginen, zuek zineten, haiek ziren. Kontuan hartu, zara eta zarete ezberdintzeko zu eta zuen artean erabiltzen dugula te, ezta? Gauza bera gertatzen da hemen zu eta zuek ezberdintzeko, hemen dago trukotxo bat, zinen eta zineten, bai? Ondo. Bigarren aditz laguntzailea, nork. Nork ere orainaldian ezagutu genuen, ezta? Edo ezagutzen dugu. Lehenengo kontuan izan behar dugu zer. Singularrean baldin badago erabiltzen dugu du. Eta nork kasua, hau da nik bada, erabiltzen dugu te. Dut. Zuk duzu. Hark du. Guk dugu. Zuek duzue eta haiek dute. Baina kontuz ibili zer pluralean baldin badago, gehitzen dugu ite, bale? Beraz, nik baldin bada ditut, dituzu, hark ditu, guk ditugu, zuek dituzue eta haiek dituzte. Lehen aldian ere ezagutzen dugu nork aditz laguntzailea. Kasu honetan, kontuan izan behar dugu nik baldin bada, kasu honetan, hasten dela hemendik, ez da? Nik, zuk, hark, guk, zuek eta haiek. Zer, singularrean baldin badago, hemen ez dugu ezer gehitzen, beraz, sortzen da aditz laguntzailea, hau lotzen, nuen, zuk, zenuen, hark, zuen, guk, genuen, zuek, zenuten, haiek, zuten. Kasu honetan ere, zu eta zuek ezberdintzeko jartzen dugu te bat, eta hark eta haiek ezberdintzeko jartzen dugu te bat, hau da, zenuen, zenuten. Zuen, zuten. Eta zer pluralean baldin badago, aditz laguntzailea sortzen da ite gehitzen, beraz, nituen, zenituen, zituen, genituen, zenituzten, zituzten. Orain, hirugarren aditz laguntzailea, nori, nork. Aditz laguntzaile hau bakarrik orainaldian ezagutzen dugu, eta badakizue aditz laguntzailea sortzeko 3 zutabe ditugula. Lehenengoa, zer. Zer singularrean baldin badago, di beti. Nori, niri bada, te edo da.
zuri, zu, hari, o, guri, gu, zuei, zue, haiei, e. Eta hirugarren zutabea, nor zutabea, bai? Eta hori da subjektuarena. Nork, nik bada, momentuz, te erabiltzen dugu. Zuk bada, zu, hark, ez dago ezer, beraz, ez dugu ezer gehitzen sortzeko aditz laguntzailea. Guk, gu, zuek agertzen bada, zue eta haiek bada, te. Eta ez ahaztu, zer pluralean baldin badago, izki gehitu behar dugula. Beraz, demagun egiten dugula zuek, nork, zuek, niri, tarta bat, egingo, niri, dida, nork, zuek, dida, zue, eta horrela lortzen dugu. Eta honekin amaitu dugu, hurrengora arte.